dituen topaketak die Bilgune Feministan 6. topaketak. Eta, Bilgune Feministak antolatzen ditu, baina Euskal Herriko emakume feminista guztiei zuzendutako topaketa batzuk dira. 2002 urtin sortu zela Bilgune Feminista. Momentu hortan sentitzen zen bazuela Euskal Herrien behar bat mugimendu feministie, Euskal Herriko mugimendu feministie nolabait biltzen zuen mugimendu feminista bat sortzeko, nolabait euskal feminismotiken arituko zena. Nin neurea bigarren aldilera juten naizela, lehenengo azkenako hauek 10. urte horrena ospagaren hauek nekin joa balile izan zutena gana, baina ike jo jakin nuen, ik bastan erizuen. Ba, 2001 nintzen lehenengo topaketatik, gaina ordu nondik Bilguni ezunan ez ditzen han irabakiunan. Bilguni sortzi 2001ko topaketatik egin uste bi urtin baina txotxintxo izen gehala. Eta gai mordoa da nuko ditunan azkenin ibilbide oso bat duen, talde bat ibilbide oso bat, realidade diferente pilo bat. Bai, ama bi urte, tonto azkarra esaten, bi urtero gutxi gora bera topaketak egin ditu. Dano batea, dano helburu igualakin, dano humoretxo, dano festako, dano burrukako eta segitzeko. Ni neu pertsonalki zein animatzea eta zein emakume interesauta dauna, burruka honda, sensibilizauta dauna eta azkenin ez banak kabitzen bere baitan ez, teatzeko leku egokile dela, inderrak hartzeko eta nik bintzen nahi pilo bat aportan zitela. Eta behin egun hau makarrik ez da behitu. Nebi zendabiten atxune, bi urtin behin olaxe, kriston egoin gara ematezin. Berriz ikesan denana dano bate esaten aljabetia, hortxe egiten paetin kontra dalein ez da. Egun oso bat, gaina festan ikustu ditu, lehen bideoen ikustu ditu bezala, 80 urteko xane, antxe, tapunto inez, eta gero azkeneko hilabitetan etorri dan azkeneko gazti bere ikusillo guztidekin parte hartzen, eta danak ikustu ditu pinoi berdin. Eta danak entza daula leku esan, nik uste komplejo gutzi behar ditugula, gutxirak egula, ez deula gehiagegi kontrolatzen da, hori dana komplejo horiek utzi eta dala etxegiruen bezala aurre ateatzean gaiek lantzeko modu bat dala, eta inok ez dula sentiuer, etxin ez dula geldi uber bintzat pentsatzen dulako nien naiz gai ez da bai dago segitzeko edo nik ez dira hartu. Ez, gutxiro gehiago danok zeuken hau zer esana. Burruki eden. Luzeako. Baina ez dula egon ez da hori beraz, unero itean ekin elburu txikillo markauta haundira aliako gala, nik espero egin. Amenduna maidun, etorri gurekin ondarra.